etxe gendun intxurreka solastu txistorrera. Txistorrera da, ipin intxurrek, lerro bat olan, erdi zen txistora intxur txikitsue, erdi zen. Da, zu panteuan urrunien, da, adegaz, zeure intxur bategaz, zenbat elotatzen zen duzen kanpora, haber nok irbazten da bendori, jolastute gendun. Txistorra zer da? Bera intxur txikitsue. Txikitsue. Hori, dideko, no, txistorrera zatezan jolastezela.